epa lagunok ongetorri lastu etxapelen kanalera, ongetorri berriz ere World Warships honetara, beltzaren ekitaldiaren bigarren zuzeneko honetara, eta hasi aurretik hemen gauzatxo bat begiratu nahi dut. Hemen naher berromia.min itxasuntziei non zegoen begiratu nahi nuena. Hau esperientzia basiko egaztea. Halloween da esperientzia lortzea, hemen Vale, erratu nahiz basteko jarraituko dugu hemen Transilvaniarekin. Gero ere partida normala jokatu ditugu, baina azteko apur bat berotzeko uste dut ondo etorriko zaigula. Bizkanaka. Leiztera aurrean aterako dira etxaiak. Utzi gora bera. Batek ematen badio, esan dudan moduan ni beti posi. Vale, zuera egin diogu, joango da kiskaltzen, ezin delako sendatu. Eta ematen badio guztu dut eramango dugula aurretik. Bai. Gutxo gara hor. Bueno, crucer destruktore bat izan da emateko aukera txikiagotu egiten dira. Ez jarri aurrean. Mesedez. Eskerrak dira askorik ere ez dudala. Bot. Benetan submarino, ese nuen beste lekurik norabit joateko. Doni aspitik agian submarino bat zaren ez, ba beno. Ni aspitik pasatu igual. Zine, baina beno.
Zara denbora guztian joan behar urazpitik, baina beno. Bueno, burot. Ba! Vale, desagertu egin da. Vale, hasiko da. Miratzen presentatuko ditugu torpedo batzuk. Bueno, oraingoz ez. Oraingo sendetu gaitezen hor. Bien artetik. Baina, zori gabe gainera. Etxiko dugu abiadura apur bat. Aukera mandugu, vale. Orain sartuari egin behar diogu fokusa. Haha, kakao, ez du garren itxasontziari eman diogu. Gu gara horranga sartu duguna nahiko txo gainera. Biratzeko denbora eskizo beran daukagu. Begira. Batzutan gotxi gara bera mapak ezagutzea. Noizian ben ikusten ez diren etxaio egiteko. Garrantzitsua izan daiteke. Ez dakit emango dio denara, ez? Jarraitu ezagun. Ez eman du, biratu du, beraz ez jogon. Biratu bat duen badu, ere biratu egin genezake.
Acá. Ere joan gara apur bat. Ezkerrerantza. Bestela erasotan sartuko gara. Babestu behar dugun itsasontzia, bere joera daukanez. Joe! Gauzatxoa gertatzen dira. Purpet sartu barrura. Purpet sartu barrura. Izkinarekin jolasten. Izkinarekin jolasten. Kanpoan gelditu da, ez da konturatu bizitzak entzen duela horrelako zerbait. Entzatu nahi dut ez dela konturatu. Eta hemen bakarrik gaude. Dila sartu. Ya, pasatu daitezen hortik. Vale. Great Gorgon. Akatu behar dugu. Ez diogu emango, ez? Erdian dago. Zaite mugitu orain. Ai, utzi!
Eunda marmilla puntu, eta ala ere ez dugu lortu, jaztea, berdin da. Basikoa, marmilla puntu. Joango gara kagerorekin. Ere mimoak behar ditu nitzasontzi hori, batez ere gure helburua simakase bada. Beste kagero bat. Ai, agua! Ai. Mina, naiz eta potentziala izan. Izan bergara ninjak izango bagina moduan. Vale, hor dago bat. Eta ez gaitzatela ikusi. Vale, ikusi gaituzte. Vuelta. Vuelta. Zu esen nuen biratu apur bat, ez? Laguntzeko, zertarako. Zatez itxasontzia torpedoa jaurtitzeko horietako da. Torpedoak heldu altziren, baina zuek suntzitze behar zenute. Berdin da.
Segatik zuntzitu dira. Igual denbora bat behar dutelako darlako prosen. Guazen bestaldera. Joan behar eskerrera. Itxasontxak hoiek doazen eskumatara, gure eskerrera. Torpedekin agian mina eskorik ez dugu. Bueno, esmatu barko genuke. Esmatu dugu. Wow. Bueno, torpedekin esmatzea puntu nahiko txemal dezkidu. A ver. Bai, pasatzen dira. Nahiko fundamentuz gainera. Aurrean torpedoak bota behar ditut. Aurreratzen dudanean mugitu aurrera.
Eskumarant. Eskuinerant.装置始動。煙幕展開完了。Non zaude. Ahí va, no, macho. Es. Fuck.
Bueno, gutxi falta da ikusiko dugu, nola bukatzen den hau. Bete 6.000, bueno, ez dago txarto. Nire Sputin biak hausten badituzte irasita dago. Vale, hori agur. Pam, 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 pam. Dirudi Las Vegaseko kasino bat. Vale, hau eginda dago. Baina ez du bizitzaren erdia galdu. Dena hortu dugu. Diru nahiko, esperientzia asko. Hartuko dugu konik. Eta guazen borrokara. Bueno, ez da esperientzia azteko ere balio ditu ekitaldi berezi honek. Ez gara heltzen. Bueno, gazkina erabiliko bagenu bagian bai.
Gutxi gora bera hor. Aurrez aurre mina askorik ez da zuen. Kale egingo du. Joder. Irla dagoela lau. Ai, beratzi, sortzi. Beratzi, sortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, gurea da. Vale.
軍の勝利は目前です。Mairomeni ez dira puntu asko. Gauza da non dauden. Epa!対応完了しました。警告、戦場に火災を確認。Puntoengatik hasiko dugu lakoan nago. Utzi niri pakean. Zaitu da lezertu ere egin. No, eta bos mila. Maida zu apur bat zure gala.
Hala. Vale. Kanpainan hori hasi dugu. Ez, hau ez. Bigarrena. Gongourekin. Garaipena. Tan. 離脱せよ。なんてこった。敵を発見した。 Ahí kilómetro. Furutaka. Ikutu dugu eta ia 1000 puntu gaindiko langa gainditu dugu. Vale, guazen hemendik. Oh. 右舷に魚雷確認。後方から魚雷接近。
舷から魚雷接近。後方に魚雷確認。左舷に魚雷確認。Les digo, weón. 左舷から魚雷接近。左舷に魚雷確認。左舷から魚雷接近。実水戦火に被弾。急激に浸水しています。手記損傷。航行不能。対応完了しました。確認。Coloradorekin. Hegazkinuntzi bat da hori. Hegazkinuntzi bat daukau. Motelenak garen eso da joaten bagara ziztu bizian hasieratik. 任務部隊司令部に次ぐ支援船と工作船を空母まで護衛せよ。以上だ。各班に次ぐ敵軍を迅速に撃破することが正義を分ける。各員一層奮励努力せよ。エンジニアに次ぐ直ちに空母を航行可能状態に修復せよ。アーセナルおよびアビエーターに次ぐ弾薬を補給しランナーに航空機を補充せよ。以上だ。 Ready for orders. Urrengo izango bagenu jokatu genuen Halloweenen ekitaldia.
Zer gaitik. Utzi bakean. Hau ba. Bueno. North Carolina uste dut dela Coloradoren urrengo itsasontzia. Gero Iowaren enbidia azten. A ver. 各艦に次ぐ魚雷に十分に警戒せよ Baina garteagotik ikusteko. Nola jartzen diren posizioan. Enemy cruiser sighted. I'm sure you know what to do with it. Badabum. Badabum. Ez du asmatu. A ver, baten bat gehiago. Baina gazkin itsasontzia ez duk ezak alditu atzea. Eta bidea itsasontziak atzetik, ez dut ulertzen jokaera agresibo hori. Irten zara, atzean, posizio eroso batean eta hortik galtzen duzu hegazkinak. Confirmed penetration. Geko moria. With the sniper rifle. こちらエンジニア全艦に次ぐ本艦には修理用の設備がある我々から離れるな
Bazen pizkanaka. Ikusi nau... こちらラプター Oh! 発見全力で撃沈せよ Shokaku. 偵察情報によるともう一隻の敵空母が残存している模様発見して撃沈せよ Son, enemy tin can has been detected. Korazata izan da nahiko sufritu dezaket, tiro. Zene dut eutzi dieza joket nahiko. Baina galetik akorazatu. Sentitzen dut, baina zu garrantzitsuagoa zara. Bizi naiz eta... Bueno. 任務部隊司令部よりラプターに次ぐ合流地点を送信中確認せよこちらラプター了解司令部を変更する Hilko naiz baliteke. The fire is burning up. Get ready. It's fixed. It was about time. こちらラプターそれの敵艦艇を発見付近の島陰に隠れる全速前進 The fire is burning up. Get ready. Bueno, hilda nago. Tu Javelin. Komunak. Ryuyo. RP Congo. Noski irazte beti izango da gure saiatuko garen egiten, baina min egitea ere garrantzitsua da misio horretarako. Baina, pizkanaka.
自動航行に切り替えます。 Va. Hala. Hala, bi torpedo edo jarto. Ez naiz ni hasiko kesatzen hemen gertatzen denagatik. Auzo... Sortazo zebaitik. Zatu barra jokatzen beste taldeak baina hobeto. Beste taldea hobeagoa da. Denok egin beharko du. Zerbait batek den egin ez ez. Horrela da, joango gara atzerago. Hala. Guatzen ma. Zeratuko gara Korasatoren gana jotzen. Bueno, lehenengo sentitzen bat digute kursero bat, da, bueno. Asmatu dugu. Ez da esertu baina Nusatxoak lortzen goaz. Alik eta min egiten zaiatzen. Horrela batek dakin batera daiteken partida.
loradekin inkapazio helburu bat lortu du. Gero biratuko dugu era hori kontatzen duen 0, kontatzen duen 1. Oh, asmatu dugu bat. Bat bota dugu, bat asmatu dugu. Batxurtan sortea lagun daukago. Alitzen marko dugu abur bat. Ian joan beharko ginateke egiten kontra bizitzaz okerren dagoena delako. Itxean beharko dugu apur bat.
した。Gora herrira hauekin. Ez eta galdut egon bataia.自動航行に切り替えます。敵巡洋艦の撃沈を確認。目標座標に到達。手動航行に切り替えます。Torpedoak hor daude. Ah, caca. Punta hauekin taldeekiten lehen daiziko basten artean banago. Ez dakit pentsatu. Hala. Saiatuko gara laguntzen. Ginese hau, edo gineso, edo... Gutxigatik libratu gara.
Ah, qué pena. Bueno. Vale, kontatzen du batengatik oso ondo. Bueltatu gara ona. Hartuko dugu izumo. Eta aurrera goaz. Vale. Hemen ere alik eta min gehiago egitera. Bueno, eta hemen dirua irabazteko ere balio du. Ez dut begiratu North Carolina den. Gero investigatu beharko dugu fakzioa, itsasontzia. Gehiagi dispertsatu da. Beno, apur bat egin dugu. Ez gehiegi, baina ez baino gehiago bentsat bai. Hala, pikutara. 敵駆逐艦撃沈しました。 Gauza da, Japoniar itsasontziak direla oso luzeak.前方に魚雷確認。 Orengos hortik. Bueno. Bate emadio ni ezer. Esposik ez ezer.
Eta zonalde honetan submarinoekin jogatzen baduzu, uste dut nahiko horreza bilakatzen dela. Ez da dia sartu. Bueno, Ciudadela asko egiten ari gara. Bueno, asko. Egin behar direnak. Eta gure helburua da itsasontzia babestea. Transilvania itsasontzia babestea. Zeo zerrengatik kruzero bat dauka bestea baino indar asko ere gehiago. Hemen joango da ezkerralderantz. Etxiko du apur bat abiadura. Denbora izateko. Vale. Ez dakidanez mugitzen dagoen ala ez, bai, mugitu da. Atere egin dugu behar baino lehenago eta orain joango da eskumatara. Ziko garaia biratzen. Esperik ez da egingo. 敵駆逐艦を撃沈。
Vale, azken txampa. Jakito zaudetela. Gainera ez dugu asmatu. Bateria sekundaria. Bakarrik direitu duten distantzia bat edera. Batzuk alde batetara eta beste batzuk bestera. Itxaropen azio. Ai. Hori zuntzitu dago. Abiadurarik handienean. Izumoren abiadurarik handiena zehatu barko gara gure itxasontzia babesten. Hor beste bat dagoelako. Rasputin, nanano, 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 nanano. A ver. Babestu behar dugu gure bizitzare. Nora soa, txo. Vale, helburua beteta.
hartzen dugu Colorado. Let's rain holy hell on them. Kainoiak eskarretara hortik agertuko direlako destruktore batzuk. Bird, ready for orders. Enemy force detected. I'm sure you know what to do with it. Bai, tirokatzen saiatu. Zen esku matara. Vale, esto ditugu erregimenduak. Urruti daudegu handik horiek. Ah. Gainera oso ilun ikusten da, gaua delako. Enemy cruiser has been detected. A ver. Black
Vale. Principios. Egopoloaren edo horren helburu bat lortu dugu. Hala ere, ez gaitezen gehiegi fidatu. Son, enemy tin can has been detected. Vale, bederatzigarren regimendo joan da pikutara. Bueno, helburu hori ez dugu bete. Vale, lehen etorri behar dira bi hegazkin itsasontziak eta bi destruktore suizida. Mendebaldetik, hor agertu diren biak hain zuzen ere. Wasemang, wasemang. La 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 la. Bederatzi kilometrotara. Bada espada bi egin ditugu. Printzipioz horrek bat moduan funtzionatu beharko luke. Ui. Hala. Small boy has been destroyed. Well done, son. Txarta ez dagoen.
Argitu egin du. Vale. Antiaereak gure eskumatara. Atagoren bila. Asmatzen badugu, asmatzen dugu. A ver. Hor. Ai, atago sentitzen dut. Bueno. Mapa guztiak ere ez diren ezberdinak. Ja, Harry. Not bad, son. Vale, egin dut. Not bad, son. Maha. Ah, vale, Maham. The fire is burning up. Get ready. Son, pay attention to the starboard side. There are torpedoes. Uy, libratzen hor ja ez. A ver. Eso. It's fixed. It was about time. Itxaron behar dut apur bat. Hala, atera. The fire is burning up. Get ready.
Bai, ba, no. Have you lost your marbles? Get back! Zer ustu egiten nagoela batxo. Enemy cruiser sighted. I'm sure you know what to do with it. Torpedoes on the right, son! Son, it's time to get rather serious. 5 minutes to the end of the fight. As always, you've missed everything. Torpedoes astern! Torpedoes on the Ay, right, Blackie. son! It's fixed? It was about time. As always, you've missed everything. Torpedoes astern! Berdin zaiz izango didate. Irumila kredito, gainera hemen ez digute erdiak entzen. Esperentza bazikoa ez digute hemen hau kentzen. Hemen nore egin beharko genuke. Hemen bataiak irabazi eta bar. Halloween berriro. Hemen. Vale. Halloween atagorekin. Egin diezaiogun pila bat min. Vale. Erdizka aurrera. 戦闘開始再生を移そう 待機中です 敵を発見した Ben, ez gara heldu. Vale, oso ondo ez gara hasi. 対応完了しました Huskia, vampiro batzen moduan sentitzen naiz.
Vuelta, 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 vuelta. Vale. Ay, Tisifón, Tisifón. 右舷に魚雷確認。 Ez dut esan bani joango naizela hori ikutzera. Vale, pazientzia, hori da zientzia. No dago denbora guztian bozina jotzen. Bazen atago. Harrapatu zu. Baten bati ematen badiot gero. Ez dakit emango diodan ala ez, baina... Inoiz ez dakizu, asmatu dezakezu. Hala. Igaron zaitez, de grosse. Ez dakit nongoa zaren, baina ben. Bueno, batalla galduta dago. Agur. Bat ematen badio, bueno, libratu jara. Baina esan daiteke bataila galduta dagoelako, ez du behar duguna oso minduta dagoela.
Batez ere. Kendu erditik, mesedez, darren. Eta jarri bazen erdian gainera, bestea. Badik ez dela nahita, baina... Vale, suntzituta. 敵重要艦撃沈 Ongi, ongi. Ja, resistentziarik altuena existe oso gutxi. Eta gainera hortik gazkin itxasontzi bat dator. Ez jarri aurrean! Jarri behar zen erdian, Zegoen beste lekurik ez, erdian. Ai, utnaha zue bakian. Ue. Vale, orain nire errua da. Aitortzen dut gainera. Aitortzen dagizut.
Ya, bueno. を撃沈 Ah, caca. A ver. Pentsa básico. Bolita marmilla. Hagan orekin. Milioirena. Hala, guazen deskarretara. Argi gehiegi dago. Ezin da beste. 前方に敵艦を確認 Aho bada erabili dezakeguna besteetan diru irazteko. Tier 6koa delako. Nork ikusi, no? Oh, kaka. Kaka denak nire bila. Hilda nago. 対応完了しました Gainera ez gara heltzen, oso ondo. Agur.
右舷に魚雷確認。実戦戦火に被弾。急激に。Bai. Guzti ertia zazpi eta gero ni nago. Tier 6koa. Tier zazpi eta tier 8. Mira, eskerrik ez dugu egingo, ezta? Gate guztiak doa sortik. 遠方に敵艦を確認。対応完了しました。警告。戦場に火災を確認。Pikuta joango gara hasiera, no ondo.
Horre bai ez garela heltzen. Joder.情報を伝える。敵の援軍が接近中だ。Helduko dira? Ah, kendu didate madarikatuak.よくやった。主目標の達成を確認した。指定のエリアまで離脱せよ。
Benetan ez diote ematen distantzia honetara. Ez dakit, ona den edo txarra den. Vale, hor bota dukea. Ke hori guretzat oso ongi dago. Horra botatzen. Eta orain emango dugu buelta. Ongi harrapa ez gai txaten. Ez nahi kesatzen gondon izan da nola zigaren partida 2000 puntu. Yoko... Benetan mi... What the fuck? Kendu erditik, tío. Verdad, Fury eta doa, no? Vale, conforme. Hauze da partida gaztea. Ni hile egin behar ba naiz partida gazteko. Britainiarra izango balitza horra bota izango nituen torpedoak.
敵駆逐艦撃沈。警告、戦場に火災を確認。Fuserekin joango naiz. Tier 6koa, japoniarra. Narai. Bueno.艦長の諸君、敵の抵抗を制圧せよ。船団を防衛せよ。艦長の諸君、輸送船を防衛せよ。作戦指示を。遠方に敵艦を確認。敵戦艦を発見。敵駆逐艦を発見。Vale. 敵巡洋艦の Vamos, 撃沈を niñas, 確 tengo 認。 esa agua de echar. Es gurutzatutxo! Horretu ditut gutatzen dira pertsona horiek. Hemen sendatzera hartzen baldin badugu. Ya, herrira esmatzen dugun. Emeretzi segundo. Gu bitartean sendatzen gaude, jasuntzituko dute urak.
Gutxi gara bera. 警告戦場に火災を確認 12 segundo. 対応完了しました 警戒せよ。敵の輸送船団を発見した。敵輸送船団を撃沈せよ。艦長の諸部、輸送船団を防衛せよ。左舷から魚雷接近 Ya, claro. Hori da, emera zu kostalde guztia. Bueno, va a ser mank. Vale, handa goak orasatu itxaroten, arailtzeko. 観測機発艦 Berriko dugu azkina. Egunon, rekizap, zer moduz? Hemen gaude itxasontziekin gerra pur bat 輸 ematen. 送船団を殲滅した。 A ber, joko honetan batzutan kontzentrazioa garrantzitsua da.
A ver. Cleveland, irten zaitez. Edo Cleveland, irten zaitez behingoagatik, mesedez. Hori da, joan gaitezen sendatzen. Ja, da detektatuta nagoela, baina beno. 基地のゾーン内の敵艦艇を掃討せよ。前方から魚雷接近。観測機撃墜されました。 Vale, orduan itxasuntzi guztiak suntzitzera, vale. Jarriko gara zonalde estrategikoan. 警戒せよ。敵部隊を発見した。敵艦艇を殲滅せよ。 右舷から魚雷接近。 Horra gutxi gora bera, bat ematen badiogu beti posik. 0. Bat ematen badiogu posik. Ez diogu eman. A ver, gutxi gora bera. Vale, hor bai. Ben gaude erdio abestuta. Itzen behar du berrio kargatzeko. Kainoi principalak, zua kanpora. Gainera hendik lau sentakuntza bat dauzkagu. Bat eman diogu. 警告、戦場に火災を確認。 Us. Vale, caca. Bos, lau, hiru, bi, bat. Bateria sekundarioak ere bere lana egiten dute. Beste gauza bat ea punteria ona daukaten ala ez.
Akorasatua izanik nahiko ongi jasan ditzakegu kolpeak. 7 segundo eta bera sendatu alizateko berriz ere. Segundo bat, sendatuko gara. Hemen geldiko dugu, egala ez dugu gehiegi emango. Bueno, agian berari bai. Daukala. Agian hilko gara nahiko azkar orain. Baina bintzatu ez dut helburua bateko dugula. Geldituko gara ikusten. Gelditzen dira bitxasontzi. Ondo goita, bederatzi mila ez dago batere gaizki. Bitxasontzi. Bale, hor egon da atxetik torpedoak erabili dituena. Baina, bueno, horiek esen dira sendatu, hauek bai. Akorasatuak sendatu daitezke. Vale. Gaina, Vladivostoki ematen dago egala. Edo kostaldean, beraz min gehiago jasaten ari da. Venga, taldecho. Maja asko sufritzen da, ikusten duzuen moduan. Colorado ere asko, bueno, Fostrok ja suntzituta dago eta Colorado laizter. A ver, hiru baten kontra. Dagaz, badago, listo. Irasita. A ver. Pizkanaka bagoaz, espentsa basikoa. Pizkanaka badoa aurrera, kredituak lortu. Pizkanaka. Gainera 34 egun dauzkagu. Esperientzia basikoa bagoaz lortzen. Jaguelin berriro atagorekin. Gainera ez dugu irabazi, oraindik atagorekin.
Barco. Polo. Bi kenduta hau eta hau amagizan ezik beste guztiak itxasontzi premiunak dira Black Fridayaren nirogatu zitzaidana. Eta dirua eta kredituak ateratzeko oso ongi daude. 幸運を俺に切る 作戦指示を 敵を発見した No. 敵駆逐艦を発見 Bueno, behintzat bati eman diogu. Torpedoak badaezpada. Mina apur bat gehiago. Beno. Kontuz, gaitziko du apur bat abiadura. 前方から魚雷接近 Hasingo gara biratzen. Eta beste torpedo sorta bat bidaltzen. Agian sorta apur batekin, norbaiti emango diogu. Edo ez, inoiz dakizu zer gertatu daitekeen. Eta beti bat jarri behar da erdian. Bueno, ez libratu garelako.
Jendea jartzen bada erdian, torpedoak ezin ditu erabili. Agian ez dudala asmatzen, baina, no? Mi nahiko etxera egiten dut. Horra. Gure torpedoak. Eizten dugu abiadura. Eskumatara joan. Gero gurutzetzen dagoen jendea dago, zerrengatik. Bueno, helburua lortzen dugun bitartean, berdin zaio. 警告戦場に火災を確認対応完了しました Altuntun bota, eta agian baten bat asmatzeko aukerak badaude. Hortik torpedoak ere bai. Eskerrak akorazatuak ez diren oso azkarrak. Hor, hirugarren dorrea. Hegazkin ja mendebaldetik. Ez, gero jendea erditik ezak entzen, zertarako. Gutxi gora bera hor. Kaka. Oh. Ui, hiru horiek. Hiru horiek bete-betean joko dute, doagian ez. Batek bai. Eskerrak iruzonaldea gure ganatu ditugun, hori gertatu baino lehen, beraz, gutxiago sufrituko du, mina. Baten dion, urtu desetz.
ditugu apur bat ez aldera. Horra esaterako. Da apur bat erdez esaten den moduan palos de ciego. Ya, bueno, no hace falta de ir a beste bi destructores, Rasputin. Rasputin, no. Ah, vale, suntsitu dugu. 敵戦艦の撃沈を確認 Ez jarri erdian! Benetan, ez jarri erdian! Ez jarri erdian, txo! Pasatu zaitez jarri zarelako torpedoen bide erdian. Nola gorrotatzen dudan jokalari horiek, abez? Torpedorekin hobeto montatzen direla. Ez noski, joan behar da bera zuntzitzera hori. Ya, claro, banoa. ¿Dónde es el torpedorik hor? Alde horretan. Bueno. Gara. Sentitu dugu beste bat. Torpedoakoren ezin dugu bota. A ver, misioa eginda dago, irazi dugu. Jendeak zetar... Gauza horrengatik, oso duzu moduan, torpedoak beste itxasontzi kide bati lehen jendeak asko izan zutelako lagun mina kendu egin dute. Beraz, ezin duzu beste itxasontzi bat, zuetaldekidea den itxasontzi bat urperatu. Esperantza bat zikoa.
Katz gehiago! Hori lortu genuen. Hemen 13 dauzkagu. Horiek bizkanaka. Ez bungo itxango du lerrotik ateratzea. Polita. Ez. Atzera. Meno, gara ez da sartuko. Hemen nendik ere asko falta zaigu, kontenadoreak ez, komandanteak. Vale. Bimia eta laureun. Eta falta zaizkigu gainera pila bat. Bueno, pila bat ez, baina oraindik nahikotxo. Izan behar ditulako 191.000. Jaguelin. Hori apur bat berdin zaigu. Guri interesatzen zaiguna da gehien bat hau. Joan gora, berriro. Eta gure laguna. Ahora vas en pizkanaka berriro.
Gero joango gara Ryuyorekin. Gutxigatik ez gara heldu. Bueno, ezer baino gehiago bada. Ez dut ezer esan. Hala. 敵駆逐艦の撃沈を確認。 Apur bat edo nora botatzen eta sentitu dut.右舷から魚雷接近。右舷から魚雷接近。 Brandenburgo beste lekuri pasatzeko zegoen, nire ondotik, justo. Hala, venga. Ni torpedak bota behar ditut. Jendea jartzen ardean. Hala. Eskerrak eta maniobrak egiteko oso interesgarria den.
Hala. Torpedekin asmatzen badugu ere, kainoiekin uste dut asmatuko dugula. 敵巡洋艦撃沈しました。 Gurea. 敵戦艦撃沈しました。 Behintzat eman diogu. Zer jate matezu guztiak. Ni ez dut zer ere esango. Vale, hori hasiko gara buelta ematen. Hori jango dugu, ez? Zendatuko gara eta listo.主機損傷航行不能。 Hortik de repente gainera. ¡Ah! ¡Es caca! Edo egiten dugu hau azkar, edo bestela min asko sufrituko dugu. Beraz honantza. 自動航行に切り替えます。 Venga, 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 venga. Venga, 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 venga. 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 Hilko gara. Edo hasten zera ja... 手動航行に切り替えます。 Buelta ematen. Edo hasten zera ja, buelta ematen edo joan gara pikutara. Venga, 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 venga. Biratu, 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 biratu. Vale, vale, libratu gara. Oso gutxigatik, baina libratu gara. Kilometro, ez dut zer ikusten. Suskoak behar ditugu, suskoak, suskoak, suskoak.
Nondik dago? A ber, agertu. Agertu zaitez. Non zaude Hegazkin itxasontzia Non zaude Mesedes eta arren Hor zaude Hirurogeita bat mila. Batzeman. Itxaro, nagunean badaude, ongo gara.
ahalik eta arinen erortzen dugu defendio bat entzat. Zaude, non zaude. Dago. Nada, mira. Ui, punteria ez dura gauzatik onena. Non sabe, non sabe. Degunera goaz. Ea bat asmatzen dugun. ¡Caca! Venga. ¡Joder! Ai, degunera goaz. Hain Juan! Ampikutara, sartu zaitez berriro. Es puntería charra.
勝利は目前です。Magi. La globalización de Gori. Onda horren hegazkin ontzia. Apuntoa. Ea bat asmatzen dudan behintzat. Ez dut gehiago eskatzen nire partida kaskarra honetan. ¡Joder!
Vale. Torrendi jarraitzen doan. Beraz hau erabili hartu dugu azkenengo momentuan. Puntuengatik agian hasiko dugu. Puntuengatik hasiko dugu. Irasi dugulako. Puntuak lortzea ere puntuak lortzea da. Niri hipotrorik ez ikutu, bale? Orain nator. Misioak esaten zuen soilik, itxasontzi guztiak irabazi, suntzitu edo 1000 puntu lortu. 1000 puntu lortu baditugu, ni ez daukat ezerren errurik. Txengo diogu ba. De puntura goaz. Irabaztea. Inorez du esan nola irazi bar genuen. Soilik irabazi. Gaudera batzen gaudera. Bentsateak edo beste zonalde batetik joan berrekinela. Ezen edu hemendik submarino bat dagoela edo destruktoren bat edo lapur bat ingurua aztertzera ea norbait osatzen den edo degunean etzaiko bat zartzen. Eta orduan zehatuko gara beste behintzat defendio bat lortzen. Degunea. Ez. Gainera, jarri zara posizio ezin hobeago batean.
Kaka. Uste dut bakidala non daukate hegazkin itxasontzia. Sartuko zara? Ea heltzea lortzen dugun. Es Juan. Tío, suare hori. Harrapatzen zaiatzen. Bidegunea. Gauza da ez dugula ikusten. Non dagoen. Agarasatua da. Agarasatua ez da.
Degune hasi garela gu... Egon nuen etzaiak hasiko bali... Zonalde bat hartzen. Azu, Venga ya. Kendida su aukera. No es.
Baina ez dugu asmatuko. Bai, vale. Lortu dugu. Uste ez genuela ikutu. Zentratu gaitezen hori lortzen eta gero suntzitzen akorazatuak eta guzti hori. 我が軍の勝利は目前です。我が軍が優勢になりました。 Ikusten baldin badugu. Zeran onda. Kaka! Berandu egi, gaina ez dugu eman. Berdin. Garraitu ezagu. Puntuak dira. No, eso zero puntuen gatik. Bueno. Puntuak ere irabazi behar dira. Ez daukat aukerarik. Itxarongo dugu hemen. Listo. Ah, bost lortu behar direla gainera. Madariko bateak, no ez dut lortu behar zirela 3. Ai. Misio gorroto ditut. Pues ez dira asko eta asko dira.
Ez! Ez dugun oraindik ez da, ez da inoen hasi. Gorroto zaituzte.損傷航行不能。自動航行に切り替えます。Gertatu da orain. No, dale, guste. Venga ya. Hori ikusi zaitu dalako. Hemen joango gara. Erditik. Horrela printzipioz izen dugu dutidari bota.
Hori berdin zai. 我が軍が優勢になりました。 Batzen gora. よくやった艦長。 自動航行に切り替えます。 我が軍が優勢になりました。 攻撃を集中せよ。 後方に魚雷確認。 Ah. 船体に亀裂が、進水が止まりません。 我が軍の勝利は目前です。自動航行に切り替えます。 Punto en Gatigarriro. Beste modu bat da. Io しました。
Bai. Agian hasten nago edo ez. Edo benetan joko honen misio batzuk hor benetan gorroto ditu. Vale. Leiterena eginda. Ona. Ah, vale. Hau egin behar dugula bai edo bai. Gorro dut joko hau. Hongo gara. Multzokirekin. Gorroto ditut misio hoiek, gorroto ditut, lortu ezak zenbat defendio. Nahi dut besteak, lortu ezak zenbat detekto. Torrela egazkin itxasontxarekin egiten dut eta arazo gutxiago. Zegunea jango gara, gara sartuko. Ah, vale, hango hori. Edo asko nazten ari naiz. Ez naute ikusi. Ea, sartu. Asmatzen ez badut okerrago. Kanoiak apuntatzen, kanoiak apuntatzen. Bat bezala balio du,
航行不能対応完了しました Ah, horrek ez du balio. Kabroiak. Bazen ziztu bizian, kanpora, kanpora, 火災を確 ziztu 認左舷から bizian. 魚雷接近 Frenatuko dugu, frenatuko dugu. Agian, horra botatzen badugu. Bueno. Lau. Lau, sardina bagalau, anteron, txaparrotia. No. Arezek ez dauka preso tximinoia. Anteron, txaparrotia, a ber. Guneak daude. Zeratuko gara, plan berdin egiten. Zunutitzen gaituzte helbura beteta berdin zaigultzen garen ala ez. Ai. Esperientzia beti. Gehituko zaigu. Eta jarraitu dezagun. Pam, para, pam. Zegunean ez gara sartuko, ingo dugu aurreko partidako jokaldi berdina. Zingo gara pizkanaka buelta ematen. Ea eurak hartu nahi duten lehendabizi barrura. Vale. Sartzeko asmorik daukazu, esango nuke baietz. Baina, hortik egon beharko litzateke. Submarino bat.右舷に魚雷確認前方に魚雷確認右舷に魚雷確認前方から魚雷接近右舷に魚雷確認戦場に火災を確認右舷から魚雷接近
Eta bukatu da. Itziko dugu, berdin zaigu. Vale. Combate misilak. Halloween. Komuna, guasadaia, bla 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 bla. Simia puntu. Es colorado. Vale, zaindu. Mi eskaz basatzearren. Pues, ez dut nahi. Bueno, kredituak dira. Enemy force sighted on the horizon. Give them hell. こちら基地司令部幸運を祈る一隻も失うな基地施設の防衛も重要だ偵察情報によると10分後に本格的な攻撃が始まる Hori naizela gorazatu bakarra. Na, ez beste bat dago. ことがあれば攻撃開始は始まる Bird, ready for order. Hala. Utzi gora bera hortik. Bueno. Lehenengo gertuen dagoena akatu behar dugu. Behintzat lehenengo erasoa gelditzen ez badugu itzali dezagun jokoa eta joan gaitezen pikutara. Ah, kendu didate. Fu. Gero frogatu nahi dutea Halloweeneko ekitaldiak eragina duen esperientzian eta Enemy cruiser sighted. I'm sure you know what to do with it. bai, 各艦に次ぐ本格的な攻撃 txikitu behar ditugu. 敵軍を殲滅し空母が基地に戻るための進路を確保せよこちら基地司令部支援船が第一砲台に到着した Esperientzerako esango nuke balio duela, dirurako esango nuke ere bai.
sighted. I'm sure you know what to do with it. Ahora... Hala, galdu dugu bat. Bueno. Hau bari ematen bat diogu zorionez. Gu beti pozik. Enemy destroyer has been sighted. I'm sure you know Bueno, what eman to do with diogu. it. Enemy battleship sighted. I'm sure you know what to do with it. A ver. Spotter is returning home. Eta Kongo burain mantxo joatea erabaki du oso ondo Kongo. Batek ematen bat dio ni pozik. 偵察情報を伝える。間もなく第3波の Ui. 攻撃が始まる模様。 Enemy cruiser sighted. I'm sure you know what to do with it. Ja, bueno. Lehen da bizi hemengoak. Hala, hoba. Ahoba edo ez hoba. Baina hoba gertuago dagola. Hori da dela bat. Son, enemy cruiser has been sunk. Son, enemy tin can has been detected. Bruno. Crucero zertzen zabiltza. Hor, zure gala ematen. A ver, orain. Ja, bat ematen dio. Badirudi ez ez.
gora bera... Gero agian ez diogu emango, baina beno. Kongo sartzen ez den bitartean... Vale, orduan etorriko da Yamato, oso. 偵察情報を伝えられ本格攻撃が始まった。各艦に次ぐ敵の大型空母が戦場に到着した。これを撃沈せよ。Niri utzi pakean. Lehenengo besten artean, bueno, hori ja bete dugu helburua. ¡Au! ¡Wow! Vale. Guazen hortik. Guazen hortik, eman digulako, sekulako, astindua, Yamato. Astindua, Yamatok. Eta horrelakorik. Ez duguna, Yamato. Bueno, azken itxasontzea dago hor. Guinazo. I'm sure you know what to do. The fire is burning up. Get ready. Son, enemy destroyer is blown up. It's fixed. It was about time.
enemy doesn't sleep. Torpedoes in front of you. The fire is burning up. Get ready. Hengo dugu frogata gorekin. Buah! Eta primeran funtzionatu du. Hala, guazeman. 総員配置につれ幸運を 作戦指示を Ay. 遠方に敵艦を確認 Hala. Guztian eskatzen zetik 敵駆逐艦を撃沈 Zerua eskaintzen Musu baten truke eta euradik diote gaita zarete gu berriz Ez kontuan izan da hortik etorriko dela torpedo botatzaia, ba, beno. Epa. Bai.前方に魚雷確認
Desagertzen dira denbora baten ostean. Daba guztian, torpedoen atzetik, bat alitan, ez handi gute, zaralala. 警告戦場に火災を確認対応完了しました Ai, kasu honetan ni erratu nahi. Bueno, erratu ez. Egin dugu txarto.警告戦場に火災を確認 Desagertzen dira, vale. Misterioa argitu dugu. Eta eskubidurik gabe. Bueno, eta beste kruzeroak libratu gaitu torpedoengatik, beraz, mi esker. Eskarri. Berdin da. Uste dut ez diola eragiten. A ver. Ni gainditzeko asmorik badaukazu, izango zane pantalla.
Oaz eman. Guazeman, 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 guazeman. Guazeman, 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 guazeman. La, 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 la. Hala, portal bat. Guztiok ideia berdina daukagu, ez? Ai. Barkatu nahi arroxeara ez dut ulertzen. Orain bai.
Bueno. A ver. Irekiko dugu. Hau. Irekiko dugu, hau. Superkontenedore bat. Beste superkontenedore bat. Armadaren bat. Ah, halan. Eta hau azkena. Uneko berrogei gehiago. Joango gara eta gorekin. Itzer momentu baten. Emprender, mal. Berriro hau. Gorroto dut. Gauza da, zergatik ez dagoen atzera konturik. Beste partida batzuetan moduan. Vale, ya Hagi.
Segala ematen nago. Hau ez da bat ere ona. Ryu no era, osea, kasu honetan, osea, hegazkin itsasontxe baldin badago, egin behar dena da, zonalde batean gelditu, atzean eta hortik hegazkinak bidali. Ez oro baten moduan aurrera joan, ez dauka bater inolako zentzurik. Egon behar da, gehien bat, mugitu gabe. Egin ez diogu ematen, baina saiatzarren. Gutxigatik ez diogu eman. Ryuyo, osea, zer da, troll bat. Falta da hirugarren erasoa. Gauza da. Ba. Mugitu gaitezen apur bat taktikoago. Hori da, zaiatik ez dagoen hemen. Ryo egiten zaude hor.
Ez dut ulertzen. Ni berari ez didala tirorik egin. Buah. Agian ez duela esertarako balio, baina guretzarren torpedoak. Zenpouから魚雷接近。右舷から魚雷接近。 Hala. Bada espa... 敵巡洋艦撃沈しました。 Zergatik jarri zara hor, Ryuyo. Ryuyo, Ryuyo, Ryuyo. 敵駆逐艦を撃沈。 Yamato. Gitu. Espera. Urruti dago. Guretzat behintzat urruti dago. Yamatotik saiatu behar gara. Bai, 24 kilometro uste dut ondagoela. Uste dut heltzen dela gainera 21 kilometro.
Yamato urrun dago. Yamato urrun badago, gu pozik gaude. El lugar izkinara. Vale, vale. Madarikatuak. Tengo... Caca. Pico ahora. Shuagi torpedoak ezin gara, ezin dugu irabazi. Mota, keto, heroika da egin. Ah, 2 segundo gatik. Bueno, gelituko gara ikusten. Yamato, Nagato, Ginesau, baina Ginesau esan daiteke gutxe gara bera akatuta dagoela, Mogami ere bai. Orain zuntzitu beharko dute Nagato eta Yamato. Nagato bizkanaka, joan hori bizkanaka, lehen da bizi Nagato zuntzitu. Eta gero Yamato. Vale. Eta orain zentratu gaitezen Yamaton. Zenbat sufritzen duen. Hegaletik, bueno.
Ez zaitzala egaletik harrapatu. Jango ditu hauek. Agian bai, behintzat hiru bai. Guztiak. Listo, hau eginda dago. Ongi, ongi, ongi. Ai. A ver, egin ditugu kalkulo bat. Kalkulo matematikoak. Kalkulagailua hartuko dugu. 06 lau hiru. Partida on batekin hori lortu daiteke. Esperientzia basikoa pizkanaka. Min potentziala. Hori da diru apur bat irabazteko. Itxaron. Hemen. Kalkuluak egiten nabil. Hala. Kontenade gehiago. Kalkuluak. Hemen. Orain natorriz ere, komunera noa. Gero 27.000 esperientzia eta jolora. Tema 6.000. Eta North Carolina.
Ez itxaron. Nahiko etxo falta dira. Joango gara. Kagerorekin. Ea partida desente bat atatzen zaigun. Irabazten dugun hori ere bai. Ea zein misio tokatzen zaigun. Bueno. Bai, kagero eta kololarorekin pia falta zaigu jokatzen. Tira sortziaren gauzatzoa. 弾薬を補給し、ランナーに航空機を補充せよ。以上だ。Ahorita, mira, punto de experiencia. 各班に次ぐ敵軍を迅速に撃破することが成否を分ける。各員一層奮励努力せよ。 Ikusten gaituen bitartean ondogo eta jarri behar da noski aurrean kruzero bat, ez? Nirra torpedoak bota behar ditut. Berdean jartzen bazara berdin zait. Kendu nire bidetik. Naiz eta puntu gutxi lortu emateagatik behintzat mesedegarria izango da guretzat. Epa. A ver, joan gaitezen.
Baina utzi ni torpedoak botatzen. Torpedoekin puntería. 0. 煙幕展開完了。任務部隊司令部よりラプターに次ぐ最適なルートを検討中だ。南西に向かえ。こちらラプター、離脱する。 Aupa, galdu dugu ja itxasontzia, oso ondo. Ongi. 皆の奮闘に感謝する。 こちらエンジニア、全艦に次ぐ。本艦には修理用の設備がある。我々から離れるな。 Bergara ninjen moduan. Nahian joan gaitezke arantza.こちらラプター、敵空母を発見。全力で撃沈せよ。戦隊司令に次ぐ偵察情報によると、もう一隻の敵空母が残存している模様。発見して撃沈せよ。Nork ikusi gaitu. Vale, vale. 発煙装置始動。 煙幕展開完了。 左舷から魚雷接近。左舷から魚雷接近警告。戦場に火災を確認。左舷に魚雷確認。対応完了。 Nagato. Edozein misio den. Iteko gutxo gara bera kalkulo batzuk nire buruan.
Berriro berdina. Bueno. Akorasatu. Bueno, Cleveland ez daki zertan da bilen. Infuso. Ciudadela bat. Hori hona da puntu gehiago ematen dituelako. Hori bai asmatzea asko ere zailagoa da. Galdu dugu itxasontzi bat hasieran. Oso ondo. Izan da? Cleveland oso ondo, gerturatu zara gehiegi. Benetan nagatu. Handik agertu behar dira beste itxasontzi batzuk.
ちらだった離脱する Dios la una. Aquí está una. Ez du asmatuko askoengatik gainera. Ai. Ni idea. 敵巡洋艦の撃沈を確認。Behintzat hemen Kagerorena konpentsatu dugu apur bat. Kagerorekin ere engatxe ez du baina. こちらだった敵空母を発見全力で撃沈せよ戦隊司令に次ぐ偵察情報によるともう一隻の敵空母が残存している模様発見して撃沈せよ Ah! Kondidate berriro, madarikatuak.前方から魚雷接近。前方から魚雷接近。船体に亀裂が浸水が止まりません。対応完了しました。任務部隊司令部よりラプターに次ぐ合流地点を送信中確認せよこちらラプター了解変更する敵戦艦発見貫通を確認 火災を確認。こちらラプター航空機の出撃準備完了以上だ Hala.
Ez, kanpora, kanpora, Teki kanpora. Junyokan wo Vuelta, gekishi. vuelta, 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 Taiyo, vuelta, vuelta, kanryou shimashita. vuelta. Ja gaina guztiak nire bila. Keikoku. Senjou ni kasai o kakunin. Jode. Denbora apur bat irabazte. Ez, agur. Agur. Kaka. Ba, suposatzen dut honekin helburu hori lotuko dugula. Falta zaigu hau. Vale. Hau horre izango da. Batez ere hau. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero du gustoko zen zaizuela, eta hurrengoan gehiago. Hau.